Kaixo laguno, ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ni Lasto Txapel naiz eta orain gortan bataila bat ekarriko dizuet eta izango da bataila nahiko simpletxoa. Artilleria eta infanteria unitate soil batzuk zombien kontra ia zer moduz ateratzen den zombi unitate askoren kontra. Kontuan izan da zombriak ez direla erretiratzen. Horein jarriko du estatika simplea da. Alabarderoak eta espatari handiak jarriko ditugu erdian eta besteak atzean. Hemen eiak hemen, besteak hemen. Hauek hemen. Igor. Tero gehiago hemen, kolina aprobetxatzeko. Eta Igor eta gara hemen linea eta gure generala non dago. Hemen. Eta bueno, hasiko gara. Hore tankea jarriko du gonantza. Eta listo. Gure tropak eta belituko ditugu flanko honetara. Animo korrika. Aldutena mazidea tiroak egiten. Tankeare hobetuta dago nivel handietan baino, eta bueno. Ia laizte hartzen diren. Tamin asko egiten diegun. Vale. Horra badirudi generala hil dugula. Ikusi apur bat sinematografikoan agertzen den hauen karga agertzen diren.
Emate gure da, eta era, ikusiko dugu, Zira... Hemen argazia bateak dugu. Hemen, As long as we draw breath, barrika... Recarga... Eta irazi dugu, nahiko ondo atera da, kontuan izan da, artilleria, imperia eta ipotzena, indartzena dela, izan da dena lagun okurren gora arte.